Bai. Bonikoa eno sinatuko dut. Eta kopia hau beste lehiati horteko nirekin dira, bale? Bai, mil esker. Agur. Epa, Bizkat... bai. Bai, itxoin, Bai, esan. Nik hau ez dut ulertzen, Berroita marmila. Bai. Jokatu normaltasunez eta sartu poltsa batean 50.000 euro. Arpa bat dut zuri begira. Arpa bat? Arma. Sí, arma. Arpa. Irakurri zer. Bai, jokatu normaltasunez eta sartu poltsa batean 50.000 euro. Arpa bat zuri. Arma. Arma da. Arma. Arpa bat jartzen du garri eta garbi. Jokatu normaltasunez? Bai, jokatu normaltasunez eta sartu poltsa batean 50.000 euro. Arpa bat dut bez... Bai, zuk idatzi eta nik irakurri. Arpa. A-R-P-A. Arpa. Arma bat jartzen du? Nik idatzi. Jokatu normaltasunez? Eta sartu poltsa batean 50.000 euro. Arpa bat dut zure begira. Arma. Carmele, torre segun. A ver. Jokatu normaltasunez eta sartu poltsa batean 50.000 euro. Arma bat dut zuri dirdira. Arpa. Dirdira? Arpa bat dut zuri begira. Arma, begira. Zuri dirdira? Begira. Arma bat dut zuri begira. Begira? A ver, hemen argi eta garbi jartzen du arpa bat dut zuri begira. Ez. Arma. Arma jartzen du, arma jartzen du. Bai. Baina Arma ez. zuri dirdira, zesan ez zurekin. Begira. Arpa bat dut zuri begira. Jokatu normaltasunez? Bueno. Zer nahi diozu? Atrako bada. Bueno, vale, pistola erakutsiko favorez. Vale, oso no. Baina hori guk ez dugu eramaten, hori beste tramite bada. Ez dago kompetentzia. Lapurretak. Hori, horko bulegoan, jutezea zailo honekin, eta bain horkoak atzen. Txezkeretan. Hori, irakurtzeko... Zer? Jokatu normaltasunez eta sartu poltsa batean 50.000 euro. Arpa bat dut zuri begira. Arma bat. Arma bat, nik idatzi du. Arma bat dut zuri begira. A ber, miaz, zein nahi dira? Handikan, hemen atrakoak hemen iten dira. Txomixe. Josu, torri edo pixkat, ibi alialdo tipo hona. Torri pixkat. Arma. Bai, Josu. Bai, leheno esan dut arpa. Arma bat dut zuri begira. Jokatu normaltasunez eta sartu poltsa batean 50.000 euro. Arma bat. Arpa bat dut zuri begira. Arpa. Dirdira jartzen du oso arma. Arma bat dut zuri begira, nik idatzi da hori? Arma bat dut zuri begira. Dirdira. Arpa bat dut zuri. Arpa ez arpa. Arma bat, jokatu normaltasun. Arma bat dut zuri begira. Ez bat, dirdira. Dirdira? Jokatu normaltasun.